Ostuko dela. Dios. Opa, venga, botella, hala. Segui. Venga, botella. Haure, txisturari nintzen sartzen deke. Esteleta. Venga! Venga, Juanjo! Venga, Juanjo, que vaya, venga! Venga, venga! Vale, que la vida se va a venga, venga. Dale, gracias.
Momentuak ere hemen izan ditugu aurtengo jaietan momentuko ditugun helduenak. Aperri bai! Guzio, txalo bat bai! Bigarren zainpatua, Elena Calvillo. Eta emakumezkoetan gaurko proba honetan garaile suertatu dira Nerea Amilibia. Zorionak, iruroi ere bai, hortu dena. Eta salia. Bigarren, Zuaitz Ezpeleta. Bigarren suertatu dena. Proba lehenengo adiz ospatu zenean, bera izan duzen irabarne. Mendik Rosa, proba hau. Zorionak. Zipri Burzio lehen herritarra. Antzinek ere jeta azan duan da. Antzinek ere jeta. Zipri Burzio lehen herritarra. Antzinek ere jeta hemen dator. Eskintzen dira, atzinek ere jeta lehen herritarra bezala. Zipri Burzio hori. Rumen Lantz, Zuaitz Ezpeleta, Juanjo Igarzabal, Zipri Burzio, Nerea Amilibia, Elena Calvillo, Raquel Aperri bai eta Aintzine Kerejeta. Guztio bekemen ditugu. Larogeita amazazpiz urte dituen Juanita Alustitzari egokitu zaigu, zaio, aurrelandia eskaintzea, eta ezin gabetu dagoenez, bere alaba, Pilar Agirre jasoko du, emango zaion, opari. Bere birrillo ba, Helene eta Paule. Xalorik, bere ba. Amona Arriola eta Juanita Alustitzaren izena etorri den, bere alaba. Zure amari eskeni ediozu, herriko berotasunik biozkorrena. Txalo bero bat, egun hon bat izan dezazuela.
gazte hauei ikurutsua dantza eskaini diote. Gainoloa. Gauriko dantzalari aziriko gauzaren izenean. Nene, hemen dantza egindakoak izango dira. Makina bat aldiz eta goruntz dantza taldeko helduak. Jaume eta dantza eskainiko digute. Animo! Txalo bero bat, bihotza ere eukitzen du, duela 40 urteko dantzan, goruntz dantza taldean hasi zirenek, oraindik ere, harin, bizi. Txalo bero bat. Zoro herriaretan
Kalori, beroena. Berak ere oso ongi. Dena oso ongi. Gazte eta heldua. Ez daude galdua.